Batek jakin, zer egin, presio guzti honekin probatu desegin. Enaiz fio inorekin, hemen naiz beste behin adore tanta batekin. Batek jakin, zer egin, presio guzti honekin probatu desegin. Enaiz fio inorekin, hemen naiz beste behin adore tanta batekin. Ongi etorri antzerkira, plastikozko antzokira, bakarrik zaude zirkoren erdian. Ongi etorri antzerkira, plastikozko antzokira, bakarrik zaude zu izan ezik danatako prest. Euskara Aventura bezalako proiektu batek baduela bere biziko proiekzioa etorkizunean, eta harreman sare sendo bat sortzen da, hilabete honetaz gain edatzen dena. Gaizki sentitzen zara, lasai ez da zure errua, kanpotik zatoz, gu ez dela bizitzera, arauak jarraitu ez. Eta harremanak bai dira superrestuak hasiera batetikan esaten genuen, pasau dira 3 egun eta kriston harremanak hago, ematen dugu bizitza guztiko laguna gara moduan, da hemengo familia moduan azkenian, ez? Fio inorekin hemen naiz beste behin adore tanta batekin. Ongi etorri antzerkira, plastikozko antzokira, bakarrik zaude zirkonen erdian.